Gaur, Goienerren egun garrantzitsua da eta oso importantea, eta irekitzen dugu bulego berri bat, Donostin, Maestro Santi Estebanen. Eta guretzako oso garrantzitsua zen, bazkideak ere gurekin ere izatea gaurko egun hontan. Eta horretarako gonbidatu ditugu guztiak, eta elkar ikusteko eta solasteko. Eta amaitzeko, bazkide guztie esan behar diegu, hemen daukagula Goiener bulego berria eta ateak irekita ditugula zuentzako, galderak edo zer gauza komentatzeko.